Oinarri hasi zen, lehen herri hezitzailea eskola herritarra izenekoa, gerora oinarri bihurtu dana. Dana hasi zen, 2012an, Euskal Herriko eragile ezberdinak, esparru ezberdineko hainbat eragile elkartu ginean, aizia eta hezkuntza ereduan inguruko kezka batzuen inguruan, hasi ginen elkartzen, horren inguruan hausnartzeko, eta bertan ikusi ginoan beste aizia eta hezkuntza eredu bat posible zala, ez? Eta pixkat hori izan zen elkartu gintxuna, eta horrek oinarri hartuta joan gazena sortzen, ez? Lantalde hori, orduan 6 bat eragile zirenak, eta gaur egun 17 bat. Euskal Herri osoko 17 bat eragile garenak, oinarri izeneko lantalde horren barruan, eta bertan marko teoriko bat definitzen hasi ginen, eta oinarri dana laburtzen da, laburtzen da 7 oinarritan, 7 kontzeptu, balore hezitzaile batzen gaitzuen ideia horrek, ez? 7 kontzeptu horrek. Hori da, 7 kontzeptu honek pixkaria gure oinarriko eragile desberdinok edo elkartzen gaitzuna, Jonek azaldu den bezala, eta azkenean benetako parte hartze baten bila goiatzez. Benetako parte hartze bat izango dana, bai hasieratik herritxarrekin kontauko dana eta prozesuan amaierara arte izango dana. Eta hor haurtzaroan kultura baten aitortza baten bila edo gabitze herri desberdinetan. Eta sinisten dulako azkenean bai aurrak eta bai nerabiak eta daukela euren mundua ikusteko modua eta euren mundua eraikitzeko gaitxasuna, ez? Eta hortarako tresna azkenean jolasa bera dela, eta orduan jolaso hori izan biko dela lan horretarako tresna, nola gaitxe izan da. Baina beti aisialdi eta hezkuntza ere du balio batzutan oinarritxuta, ez? Euskalduna izan deixela azkenean hizkuntza txiki oron alde itzen duzundan hizkuntza guztien aldekoa dalako, eta beti naturakin eta inguruko kulturakin eta lotura zuzena daukana. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin sinatu zen hitzarmen bat, nun markatzen zian 3 lan ildo diferente, ez? Alde batetik zen jardunaldi batzuk antolatzia, herri hezitzaile eskola herritarra izeneko jardunaldi batzuk antolau zian, 2013an Tonucci pedagogoa etorri zen, italiarra, berak aurren hiria proiektua martxan dauka hainbat herrialde eta lurraldetan, eta pixkat hori azaltzera. Beste lanildo bat zen liburuzka sorta bat argitaratzia, nun pixkat gure filosofia eta gure ideia eta 7 oinarri horrek batuta praktikara eramate zituen liburuzka batzuk. Eta 3. hildua zen, zuk esan duzuna, herrien saretze bat, itxia, ez? Herri hezitzaileen saretze bat. Bertan dare 8 herri, eta Euskal Herri osoan, Baigorri, Agurain, Baztan, Egia, Soraluze, Arrasate, Dima, Otxandixo. Gu daukun teorizauta daukun honen ikuspegi praktiko, ez? Ikusten dana, ingarrisa dela eta gainera bertan daukula, ez? Euskal Herri mailan badagola talde bat hontan dabilena eta benetan nahi bu leikela eta dala hori gogoa jartzia eta lehen aipatu duna tokixandaren baliebidekin horrekin aurrera itxia. 2013an jardunaldi batzuk zian, lehenengo jardunaldiak, baina aurten 2. jardunaldi batzuk zian, eta jendetsuak, eta jendia badauka, gogo hori eta behar hori pixkat eraldatzeko, eta hortan aleginetan, eta emaitzak ikusten dira poliki-poliki.